Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan lehenengo esklerosis multiple Navarra elkartetik Katxalin Armendariz izango dugu. Exoeskeleto berri bat lortzeko abiatu duten txokolate solidario kanpainari buruz hitz egiteko. Ondoren, Malen Dominguez izango dugu Naziometro izeneko inkestari buruz hitz egiteko. Horren aurretik has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1607an, aurpegia estalitako 12 zaldunek Donibane Lohitzuneko herritarrak jipoitu zituzten. Erasoaren jatorrian Urruñako Urtubia jauntxoaren eta Donibane Lohitzuneko agintarien arteko liskarrak zeuden, portuaren eta Ziburuko zubiaren eskumenak tarteko. Gatazkan zehar sorginkeria salaketak egin zizkioten elkarri eta Urtubiaren presioen ondorioz, Enrique Nafarroako eta Frantziako erregeak Pierre de Lancre inkisidore kriminala bidali zuen Lapurdiko sorginkeriak ikartzera. Horrela hasi zen iparraldeko gizartea astinduko zuen sorgine iza. De Lancre euskaldunen ondorengoa zen, baina euskarari eta Euskal Herriari gorrotoa zien. Ehunka herritar atxilotu, Senpereko gazteluan torturatu eta 60 sutan erre zituen. Euskal Herrian dokumentatua dagoen inkisizioaren lehen exekuziotik, 1329, azkenera, 1610, 200 eta 323 pertsona artean hil zituzten, gehienak emakumeak eta denak legez. 1878ko egun berean, Euskal Batzarrek egun hau jaiegun izendatzea eskatu zioten aita santuari. Donibane eguna ospakizun handia da Euskal Herriko herrietan. Urez garbitzen zein bezperan sua pizten ospatzen da, besteak beste. Jatorria udako solstizioaren ospakizunetan du, ipar hemisferioan. Munduko beste zenbait herrialdetan ere ospatzen da, bereziki Europan. Hainbat urteren ondoren, 1937an, Euskadiko futbol selekzioak Moskuko Lokomotiv taldearen aurka jokatu zuen. Agirre lehendakariaren enkarguz, nazioarteko bira abiatu zuen euskal jokalariz osatutako taldeak, gerrari aurre egiteko funtsak eskuratzeko. Partida astear zela, hegazkin batek loreak bota zituen zerutik estadioaren gainean eta paraxutista bat zelaira jetzi zen egan. Euskal jokalarientzat lore sorta batekin, dozenaka milaka pertsonaren aurrean. Partida 1-5 amaitu zen, Euskadiren aldeko markagailuarekin, baina emaitza gutxienekoa zen. Bezperan bi taldeetako jokalariek elkarrekin afaldu zuten giro honean, eta euskal jokalariek bidaia bertan zeuden aurri eslariak bisitatzeko baliatu zuten. Sobietarren elkartasuna erabatekoa izan zen euskaldunekin. 1945ko ekainaren 24an, garaipenaren desfile izugarria egin zuten Moskun, Bigarren Mundu Gerran naziak garaitu ostean. Maiatzaren 9an, Alemania nazia kapitulazioa sinatu zuenean, garaipen handia ospatzeko desfile militarra antolatu zuten. Plaza Gorriak sekula ikusitako desfilerik handienean, 40.000 soldadu eta 1850 ibilgailu militar igaro ziren jendetzaren aurretik. Zeremoniaren unerik berezienetako batean, soldadu sobietarrek naziei kenditako ikur eta estandarteak zeramatzaten, lurrera begira, eta Leninen mausoleoaren parera iristean lurrera bota zituzten. Azkenik, 1969an, Ameriketako Estatu Batuetako polizia zuri batek 14 urteko Vivian Strong neskato beltza hil zuen tiroz. Omaha hiriko etxebizitza huts batean, gazte talde bat jolasean dantzan zebilen. Polizia azaldu zenean ihesari eman zioten eta agente batek haien aurka tiro egin zuen. Hilketak 3 eguneko istiluak eragin zituen hirian. Polizia absolbitu egin zuten epaiketan. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Artean, liburu aurkezpena. Miguel Ángel Luque Sánchezek bere A través del cementerio eleberria aurkeztuko du, Ana Pagola sortzeko espazioan, arratsaldeko 7:00. Doan izango da sarrera, edukiera bete arte. Aste azkenean, azken asteetan bezala, paseo gidatua. Sorgine izako Iruñea, Leire San Martinen eskutik, udaletxeko plazatik hasita, arratsaldeko 4:00 6:00. Ostegunean, kantu eta hitza zikloaren barnean, Erromintxelak taldearen kontzertu irekia, Arrasateko swing taldea. Oko plazan izango da arratsaldeko 8:00. Egun berean, tailerra, Stop Sole, bakardade ez desiatua frenatzen. Yamaguchiko liburutegian izango da goizeko 11:00. Aldez aurretik izena eman beharko da liburutegian bertan edo liburutegiko kontaktuen bitartez. Ostiralean, San Ferminen aurreko kontzertua, La Pamplonesa, udaletxean arratsaldeko 8:00.
Azkenik, larun batean, Zinetak zikloan Asghar Farhadiren Naderisimin una separación filma, arratsaldeko 6 Gazteen udaletxeko etxean. Orain gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Zereal uztak klima ziurgabetasunaren eta alearen kalitatearen beherakaden ondorioz sufritzen ari da. Lehenengo puntuan, zereal eta bestelako labore estentxiboen 180.000 hektarea baino gehiagok jasan dituzte negu eta udaberri oso desberdinen ondorioak. Bigarrenean, gariak nekazaritza eremuan lider izaten jarraitzen du, eta ilarrak 11.000 hektareara iritsi dira lehen aldiz. Argazki nagusian, Aimar Olazar Leriak Jose Antonio Leria Bazo aitonaren eskua gidatzen du, eta elkarrekin osatzen dute marrazkia Amabirren, Eguesibarren. Honen titularrean, Nire aitona monekin kanpalekua, Amabirren ekimen honek 4. edizioko aste berezia. Tartean, Nafarroak bero errekorrak hautsi ditu ekainean eta 42,9 gradura iritsi da. Eskuineko berrietan, KV Bikoitza D taldeak 40 milioi inbertitu ditu Orkoiengo lantegian. Ondoren, industriak Jitiumen egoitza den Txonkin hiriarekin hitzarmena sinatu du. Azpian, altitude ertaineko eta ibai hartzeko eremuetako landa ostatuak ia beteta daude eklipsearentzat. Jarraian, Imarkoaineko hondakin plantak 38,4 milioi jaso ditu Europako funtsetatik. Azkenik, Osasunak Tajonar metodoa 3.0 aurkeztu du. Goian, horiz, paisaiak erreziren eguna. Bestetik, Carlos Garcés La Pamplonesako zuzendari ordeak dio. La Pamplonesa zuzendari ororen ametsa da. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Antxon Alonsoren enpresa batek 900.000 euro jaso zituen SEPI eskemaren bidez. Guardia Zibilaren UCOk, Unitate Operatibo Zentralak, adierazi du Herriberrik 575.000 euro ordaindu zituela ustez. Irudi nagusian, asfalto zoladura atzo Iruñeko Baiona hiribidean. Honen titularrean, lana subetean. Nafarroari eragiten dion bero boladak 2 aldiz zigortzen ari da kanpoan lan egiten duten pertsonak. Eskuineko berrietan, etxebizitza sustatzaileek ohartarazi dute etxebizitza sozialen alokairua motelduko dela. Ondoren, Ermitagainako bizilagunek etxebizitza partekatuen ordez komunitate zentro bat eskatzen ari dira. Jarraian, kaskoa derrigorrezkoa izango da eskuterretan eta eskularruak motozikletan. Goiko berrietan, Carlos Garcések lidergoa hartu du La Pamplonesan. Ondoren, Iban Benitezi saria, Diario de Navarrakoa. Azkenik, Tajonar 3.0 bigarren fasean sartzen da. Berria egunkarian aldiz honela dio lerroburuak. Frantziako asambleak oniritzia eman dio Korsikaren autonomia estatutuari. Lehenengo puntuan, konstituzioa aldatzeko lege proposamena senatuan bozkatuko dute orain. Bigarrenean, kongresuan izango du erronka, ordezkarien 3 bortzenek onartu behar dute. Hirugarrenean, Gile Simeoni Korsikako gobernuburuak dio. Hainbat belaunaldik borroka egin dute hau gertatzeko. Argazki nagusian, Eusko Jaurlaritzako lehendakariak legealdiaren lehen zatiaren balantzea egin du ajuriaenean. Honen titularrean, agintaldi erdira baikor iritsi da Pradales. Beko berrian, aurreneko aldia da horrelako azterketa kaskarrak egokitu zaizkidana. Selektibitateko euskera azterketen zuzentzaile batekin mintzatu da berria. Argi dago sistemak nonbaiten huts egiten duela. Eskuineko berrietan, Kontsumobideren arabera, etxe agentzien webguneek ez dute ematen legeak eskatutako informazio osoa. Jarraian, mendekotasunaren arlorako inoizko inbertsio handiena iragarri du Madrilek. Ondoren, Donostiako jazaldiak David Murray, Joe Lobano eta Miguel Martin sarituko ditu. Goiko berrian, euskararen garaia da, lelopean mobilizatuko da Euskalgintza Baionan, azaroaren 21. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak.
Pradalesek bere gobernua txalotu eta programaren erritmoa bizkortzea eskatu du. Legegintzaldiaren lehen 2 urteen ondoren, lehendakariak azpimarratzen du programaren 182 martxan dagoela, eta erritmo gehiago eskatzen du. Argazki nagusian, arimak garbitu eta txarkeriak erretzeko sua, beroaldiaren garretan. Tartean, txertoak. Lakuak hotzkatea hautsi ondoren txertatutako dosi gehiago ezkutatu zituen. Ondoren, Europar Batasuna. Harrera Talibanen gobernuari, deportazioak bizkortzeko. Jarraian, musika. Deskontrol eta arkada sozialek beren bira eten bat iragarri dute. Eskuineko berrian, Ramon Solaren analisia. De Aldama, espetxetik libre eta 3,7 milioirekin. Euskal Herria irratieri dagokionez, honela diote berriek. Ainhoa Juaniz, ikuskizun guztietan berdintasunaren eta aniztasunaren alde egiten dugu. Musika, zirkua eta umorea uztartzen dituen sinfonika-afonika ikuskizuna aurkeztu du Zirika Zirkus konpainiak. Pertsonaia bitxi eta eszenaratze berezi baten bidez, adin guztietako publikoarentzako proposamena eskaintzen du. Eskuineko berrietan, goian, Elisa Uarte, Jala Nafarroa Palestinarekin. Genozidioan parte hartu dutenei ezin diegu turismoa besterik gabe egiten utzi. No Room for Genocide genozidioari tokirik ez kanpaina abiarazi dute BDSek eta Jala Nafarroa Palestinarekin elkarteak. Palestinar herriaren genozidioan parte hartu duten israeldarrei aktibitate turistikoa mugatzeko helburuarekin. Bean, Aritz Otazu, mintzoa. Anaien arteko gatazka krudelena izan zen Nabarreriako guda. Mintzoa argitaletxeak eta Iruñeko udalak 1276an hasi zen Nabarreriako guduaren inguruko Nafarroako guda, faksimilea argitaratu dute. Kaixo eta ongi etorri gurera, Katjalin, zer moduz? Ongitazu, eskerrik asko. Plazer bat zuen izatea, gaur esklerosis multiple Navarra elkartetik zatoz. Lehenik eta behin hitz emango dizut, azaltzeko pixka bat, zer den esklerosis multiple Navarra eta zer egiten duzuen, zein den zuen egitekoa? Bale, esklerosian izkoitza Nafarroa elkarte bat da. Esklerosian izkoitza duten pertsonak hartatzen ditugu bertan, eta, bueno, baditugu hainbat zerbitzu beraientzat. Askotan entzun izan dugu esklerosi multiple, esklerosis anizkoitza. Zer da, zehazki? Nik uste jende askok ezagutzen duela izena, baina ezakiela zer den, zer da? Bale, esklerosi anizkoitza gaixotasun bat da, neurodegeneratiboa da, ez da sendatzen, eta eragiten dio nerviosistema zentralari. Badaukagu sustantzia bat mielina duena izena, eta autoimmunea da, beraz, gure gorputzak, beraien gorputzak, beraien zelulei atakatzen die, eta mielina suntsitzen da. Eta horrek eragiten duena da, nerbiotatik pasatzen den seinalea, azalduko izut hau. Mantxoago joaten da edo bidean galtzen da. Ja, bale. Nafarroko egoera gaur egun zein da? Zenbat pertsonari edo eragiten die biztanlerian? Gutxi gora bera 1000 pertsonari. Ez ditugu denak elkartean hartatzen, baina 1000 pertsona, pixka bat gehiago, diagnostikatuta daude. Ez da gutxi. Ez da gutxi ez. Noiz izaten da diagnostikoa normalean? Zenbat zehadinean edo diagnostikatzen da? Normalean esaten dute 20 eta 40 urte bitarte, baina badaude ere excepzioak. Badau jendea beranduago diagnostikatzen dutela. Zeintzu dira arrazoiak 20 urte baino lehenago adibidez ez diagnostikatzeko, edo normalean 20-40 urte artean, edo zergatik batzuk beranduago? Gaixotasuna garatzen den momentuan. Gauza da, baditu esklerosian izkoitza bada 1000 aurpegi dituen gaixotasun bat, beraz, ez da pertsona guztietan berdin manifestatzen. Eta aldez aurretik
sintomekin hasten direnean ez dute pentsatzen esklerosi anizkoitza izango denik, baizik eta beste zerbait. Akaso da, azkeniko gauza pentsatzen duzuna. Hori da. Justo estorpeatu diazurrengo badera, galdetu behar izun zein den sintoma ohikoena, baina kontuan hartuta, mila aurpegi dituela, zein izan daiteke ohikoena den sintoma bat naiz eta denak ez izan? Bale, amankomunean duten ezaugarritako bat bada bistari afektatzen dio. Hasten dira, edo bestela bertigoak eta borroso ikusten, bikoitza ikusten, bertigoak ematen diete. Gero ere bai, badaude sintoma motorra deitzen direna. Mugimenduari, indarrari eragiten diotenak, baina normalean hortik hasten dira. Hanka bat arrastaka edo mareatu egiten dira, txoratu egiten dira. Sintoma hauek adibidez guztiek dituzte edo hauek ere gehiengoak izan Gehiengoak. Osea, ez dago sintoma bat denek izaten dutena. Eta bertigoekin hasten direnean ez dute pentsatzen esklerosi anizkoitza izango denik, baizik eta, bertigo bat. Bai. Badago sintomaren bat, kanpotikan ikusten ez dena edo nabaritzen ez dena? Badute, bai, min kronikoa izaten dute, edo, orderaz dolor neuropatikoa dauka izena, eta gero ere bai nekea. Eta egualdi hauekin egoten dira, egualdi honekin lertuta, lerre egin da. Diagnostikoa jasotzen duten momentuan, esklerosi anizkoitza duten pertsonak, nola aldatzen zaie bizitza haiei eta bere inguruko familiari edo gertukoei? 180 grado. Lehenengo etortzen da, shock moduko bat, badakite gaixotasuna dutela, baina eta gainera ez direla sendatuko eta ez dakite nola garatuko den. Beraz, bai beraientzat, bai familiarentzat erronka bat da eta gaizki pasatzen dute. Hasieran, imaginatzen dut hasieran ere kostatzen duela horri aurre egitea. Bai. Ondoren, familiei, lagunei, kostatzen zaie pertsona berari baino gehiago egoera asimilatzea? Badira kasuak baietz. Badute, pasatzen dute dolu moduko prozesu bat ez, dolu bat pasatzen dute, orduan hasten dira ez. Batzuk ez diete beraien familiari edo beraien lagunei esaten, beldurra dute. Nola esaten da, euskaraz nola esaten da, la negazion, nola esaten da. Bai, barintxo bertan ere ez dira ulertzen, baina bai, ulertzen da. Bai. Elkartera itzulita, zuek egiten duzuen lana zein da? Guk hartatzen ditugu pertsonak, banan, individualki, iristen dira elkartera eta lehenengo gauza egiten duguna da, ongietorri moduko bat, bale? Azaltzen digu nola funtzionatzen dugun, eta bar. Orduan, gu baditugu zerbitzu batzuk, fisioterapia, terapia okupazionala, logopedia, psikologia, neuropsikologia, eta beraiek azaltzen dute ze behar duten. Denek ez dituzte behar berdinak. Hori da. Batzuk hasten dira psikologiarekin, beste batzuk fisioterapiarekin, egia da fisioterapia badela zerbitzurik handiena, baina, eta gero guk profesionalok ere egiten dugu lan taldean. Zerbitzu bakoitzak ze garrantzi du eta zerbitzu bakoitza eskaini ahal izateak? Bakoitzaren beharraren arabera. Hori, poliki-poliki joan ginen ikusten, hasieratik, pertsona guztiek ez dituztela behar zerbitzu guztiak. Beraz, beraiek aukeratzen dute zein den egokiena beraientzat. Eta gero guk ere gomendioak egiten dizkiegu, batzutan esaten digute, hori guk ez dugun, nik ez dut nahi, balego. Nola da gomendioak, adibidez? Adibidez, ikusten dugu, eskuan manipulatzeko eta arazoak dituela. Hori fisioterapia saioetan. Gure helburua izaten da beste zerbitzu batera bidaltzea terapia okupazional, kasu honetan, baina batzutan esaten dute, momentuz moldatuko naiz horrela. Batzutan ez dute nahi izaten. Zein da gehien erabiltzen den eskaintza edo zein da gehien erabiltzen duten eskaintza? Zerbitzua esan nahi duzu? Fisioterapia. Bai. Talde handiena gara. Zergatik?
5 pertsona gaude, eta, bueno, sintoma motoreak izaten dira, asko izaten dira, bai. Batzuk oinez ibiltzeko arazoak dituzte, beste batzuk gainera, ez da bakarrik hanka bati eragiten diona, baizik eta batzuk badute gorputz erdiari eragiten dietela, beste batzuk gerritik bera ez dira ongi mugitzen, baditugu, bai. Elkartea sortu zenetik gaur arte, badakigula urteak pasa direla, zer aldatu da arretari dagokionez? Lehen egiten zen arreta, bueno, ez ziren existitzen zerbitzu guztiak, eta egiten genuen arreta, adibidez, fisioterapia zerbitzuan zen pasiboagoa. Hau da, kamilan etzanda, masaje, eta bar. Eta orain dela 4-5 urte, ez, gutxiago. 3 urte, bai. Pentsatu genuen, bueno, aldaketa bat egitea, eta sesioak aktiboagoak izatea, eta horrelari da izaten. Indar entrenamendua egiten diegu, eta, bueno, hasieran zaila izan zen, batzuei ez ditzaien ongi iruditu, ez dira elkartera etortzen, batzuk joan ziren, ondoren itzuli ziren, eta orain oso pozik daude, eta horrela. Nondik etorri zen arreta aldaketa hori? Zergatik erabaki zenuten zerbitzu pasibo hori ematetik zerbait aktiboagora? Ikusi genuen, bueno, egon ginen begiratzen ikerketak ze nolako evidentzia zuen, eta ikusi genuen indarra eta erresistentzia lantzean hobekuntza gehiago nabaritzen zirela. Zuek egiten duzuen lana, soilik gaixotasunarekin bizi ahal izateko da, edo haiek duten bizi kalitatea hobetzeko ere balio du? Hori da, bai. Eta gero ere etxean familiartekoekin hobe moldatzeko ere bai. Ikusi dugu, azken berrietan badezuela kanpaina berri bat, nola izena duela, hemen izena daukat, Txokolate Solidario. Zer da Txokolate Solidario? Bueno, orain dela 3 urte eskuratu genuen exoeskeleto bat, eta sartu da, puskatzen zaigu, eta behar dugu beste berri bat. Osa, teknologia berriak badute bere epe bat, ez? Eta orduan, bueno, aurreko exoeskeletoa eskuratzeko egin zen kanpaina hau, eta orain beste bat behar dugu, berriagoa, modernoagoa, eta kanpaina berdinari gara egiten. Nik galdetu behar nizun, zergatik txokolatea? Hombre, aldera zaila dago, Baina, bueno, egia da ikusgarritasuna ematen diola gaixotasunari, jendeari gustatzen zaion gauza bat da, eta, bueno, kanpaina polita dela. Aipatu duzu, exoeskeleto berri bat erosteko dirua bildu nahi dezuela, ulertzen ez duenarentzako, nik hasieran ere kostatu zitzaidan ulertzea, zer da exoeskeleto bat? Bale, exoeskeleto bat da, bueno, gailu bat da. Ez da robot bat, guk manejatzen dugu, fisioterapeutok manejatzen dugu, eta egiten duena da, bueno, erabiltzen duen pertsonari oinez ibiltzeko era egoki bat erreproduzitu. Beraiek, bueno, badituzte, esan dizutez, sintoma motoriak dituztela, konpentsazio asko dituzte, beraz, exoeskeletoan egiten dutenean terapia, konpentsazio horiek eta sintoma motor horiek desagertu egiten dira. Orduan burmuinari ere ematen dio eta beraiei ere esperientzia berri bat. Bai, eta hori beraientzat, bueno, eta oinez ibiltzen ez den pertsonentzat ere balio du, Osea, postura ere mantentzen die, bueno, efektu asko ditu. Gaur egun zuek... Eta onura asko ditu ere bai. Gaur egun duzuen exoeskeletoari zera bilera ematen diozue? Nola erabiltzen duzue? Bueno, sesioetan edo gure fisioterapia sesioetan gailu bat gehiago da, beste tresna bat da, ez da bueno, priorizatzen dugun terapia bat, baino komplementu bat bezala da. Eta beraiei eskaintzen diegu, ea nahi duten ez batzutan bi pertsona, exoeskeleto bakarra daukagu, beraz, 5 fisioterapeuta balin bagaude, batek bakarrik erabili dezake, beraz, finitua da ere bai.
eta beraiekin hitz egiten dugu. Bera, gaur ezin da beste batek erabili behar duelako edo... Ematen du, horrelako kasuetan teknologiari buruz ari gerela hitz egiten, teknologia bila gabiltzala, eta horrela da, baina hotzean badaude pertsona batzuk, pertsonen ongizatea, beharrezkoa da gogoraraztea exoeskeleto hau ez dela soilik teknologia, badela ere bai pertsona batzuentzako onura bat eta terapia bat. Noski, bai. Horrela da. Bai. Kanpainaren leloa ere bada, oinez jarraitzen dugu, imaginatzen den lotuta dagoela exoeskeletoarek egiten duenarekin. Zuentzako, esklerosis multiple Navarra elkartearentzako zer esan nahi du lelo honek? Hombre, bati aurrera goazela eta batez ere oinez. Ez eskoletari esker. Diferentzia dago oinez jarraitzearen edo oinez ez jarraitzearen aldean? Bai, bestela toki berean geldituko ginateke ez. Ez bagoaz oinez? Exoeskeleto berri horri buruz hitz egiten, zenbateko inbertsioaz ari gara hitz egiten? Zenbateko diruaz? 150.000 eurotik gora. Diru asko da, bai. Ostras. Bai. Eta hori txokolatearekin biltzeko asmoa dago edo badezue beste kanpainaren bat buruan edo... Elkarteek beti beste kanpaina batzuk egiten ditugu, beste diru laguntza batzuk eskatzen ditugu proiektuen bidez eta horrela lortzeko ere bada beste aukera bat. Baina bai, txokolaterekin, bueno, eske tableta asko saldu behar dira. Ea saltzen diren? Hori galdetu behar nizun, oraingoz Nafarren erantzuna zein izan da? Oso ona. Oso ona. Bai. Bai. Oso pozik gaude. Goxua hongo da txokolatea, orduan imaginatzen dut. Nik ez dizutez ezka esango. Kanpaina honetaz gain, txokolate solidario honetaz kanpainaz gain, Nafarren babesa nolakoa da zuen elkartearekiko? Gu beti oso babestuak sentitu gara, eta komunikabideek ere egiten dute beraien lana. Gizarteak ere, bueno, txokolateak ematen duena ere bada gaixotasuna ezagutzea, ez? Beti badago esklerositza entzuten dugunean elarekin erlazionatzen da. Biak neurodegeneratiboak dira, baina ez dira gaixotasun berdina. Zein da diferentzia, nola ez beren du ditzakegu? Ela duten pertsonek mugimenduari eragiten die. Mugimendua galtzen dute, baina sensibilitatea, kognitiboki eta ongi daude. Esklerosi anizkoitza dutenek ez. Mielinari eragiten dio, lehen esan dudan bezala. Aipatu dugu txokolate salmenta ondo doala. Espero zenutena bezain ondo, hobeto, harritu zaituzte salmentak? Kanpaina hasi zenean izan zen tardazo bat, hori. Nik uste, ezakitzen txokolateri gabe geratu ginen. Bai. Eta bigarren aldiz eskatu genuenean ere, ezakitzen denbora, baina denbora gutxian saldu zen, bai, dena. Bai. Jarraitu gau kanpaina pixka bat egiten, non erosi daiteke txokolate hau? Bueno, gure elkartean, eta gero badaude web horrian agertzen dira zein den datan eskura daiteken. Bai. Horrelako kanpainek zer erakusten dute gizarteari buruz? Hombre, solidario garela. Eta bihotzonekoak, eta esperantza badagoela. Bagera solidarioak? Bagara. Nahiko genukena bezain beste edo... Bueno, gu pozik gaude. Gehiago izateko aukera, bai, baina pozik gaude. Ezin gara pentsatu. Elkartasunak eta orain aipatzen genuen gizarte solidarioak laguntzen du ere bai horrelako apur bat ikusezinagoak diren gaixotasunak edo beste gauza batzuk ikustarazten? Bai, dudari gabe. Zer egin dezake herritar arrunt batek, esklerosis multiple Navarra edo elkarte laguntzeko edo esklerosi anizkoitza duen pertsona bat laguntzeko? Txokolatea erosteaz gain, noski? Bai, hori samar nizun, txokolatea erosi eta gero, badago aukera bazkide izateko, elkarteko bazkide izateko eta pertsonek nahi duten dirua emateko. Eta gero ere egiten dira, bazkide izan gabe ere dirua eman dezakezu. Elkarrizketa hau ikusten dutenentzat,
Zer gustatuko litzaizuke jendeak ezagutzea lehenengo gauza edo gehien ezagutzea esklerosi anizkoitzaren inguruan? Galdera zaila. Vale. Gaixotasun neurodegeneratibo bati buruz hizketan ari garenean, beti pentsatzen dugu gurpildun aurki batean doan pertsona bat, eta hori ez da horrela. Badago jendea tabu batzuk daude, ez? Munduan, herrian, hemen, ez da horrela. Gu baditugu pertsonak elkartean, etortzen direnak terapia egitera, eta gero lanera doaz. Eta funtzionatzen dute, herritar, gaixotasunik ez duen herritar batek bezala. Posible da gaixotasun honekin bizitza normal bat eramatea, eta esklerosi anizkoitza duen pertsona batek esaten badizu gaixotasuna duela, ez izutu. Ez da ezer gertatzen. Eta zer nahiko zenuke, jakitea jendeak elkartearen inguruan? Existitzen garela. Existitzen gara, ansainen gaude, eta pertsona hauen bizikalitatea hobetzeko lan egiten dugula. Badezue elkarte bezala datozen urte, hilabete edo ametsen bat, helbururen bat? Momentuz exoeskeleto berri bat. Exoeskeleto berri bat. Hori epe laburrera, bai. Bukatzeko, non ikusten duzu elkartea 5 urte barru? Teknologia berri pila batekin, eta espero dut posible bada bizikalitate hobeago bat duten pertsonekin egotea. Bukatzeko, txokolate solidarioaren leloari helduta, zer da zuretzat gaur egun oinez jarraitzea, Katjalin? Oinez jarraitzea bada erronka bat, helburu bat, eta lan zail bat. Mila esker gaur gurekin egoteagatik. Ezakit, bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Ez. Hor utziko dugu. Mila esker gurekin egoteagatik eta baita ere egiten duzuen lanagatik nola ez. Zuei. Eta hurrengo arte, Katjalin. Berdin. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta berea esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Gaur muturreko temperatura altuekin jarraituko dugu. Beroenak 40 gradu ingurura iritsiko dira berriro, eta kostaldean ere litekena da atzo baino bero handiagoa egitea. Zerua hodei gutxirekin egongo da eta barnealdean bero hodeiak garatuko dira arratsaldean. Hego-ekialdeko haizea nagusituko da. Arratsaldean brisa sartuko da kostaldean, baino ez du giroa freskatzea lortuko. Egunaren amaieran kostaldean mendebaldeko haize bizia sortuko da, eta horrek itsasertzean bero arintzea lortuko du. Ostegunean bero arintzen hasiko da, baina ere barnealdeko zenbait tokitan 35 graduak gaindi ditzake. Hego-ekialdeko haizearekin. Kostaldean 30 graduak gaindi ditzake, baina eguerdi inguruan ipar-mendebaldeko haizea sartuko da. Bizkaitik hasita eta freskatzea lortuko du. Arratsaldeak aurrera egin ahala, haizea barnealdera sartzen joango da. Egunaren bigarren partean hodeitza ere ugaritu egingo da eta ekaitzak jotzeko probabilitatea handitu egingo da. Zenbait lekutan zaparrada mardulak bota ditzake, txingorra eta haize bolada gogorrekin batera. Kaixo eta ongi etorri gurera, Malen, zer moduz? Kaixo egunon, oso ondo, oso ilusionatuta zuekin. Plazer bat zuen izatea. Lehenik eta behin, hitza emango dizut, gaur elkarrizketa nahiko kuriosoa iruditu zait izan daitekeela. Eskatuko dizut aurkeztea nor zeran eta zer egiten duzun, eta gaur aurkeztuko diguzun naziometroa zer den pixka bat azaltzea baita ere. Bai, ni Malen naiz, Telesforo Monzon Euskal Herrigintza laborategiko kidea, oraintxe bertan zuzendari exekutiboa naiz. Eta hainbat proiektu hildo lantzen ditugu eta hau da pixkat ikusgarritasun gehiena lortzen duena kanpora begira. Naziometroa Euskal Burujabetzaren barometroa da,
2020tik egiten dugu, eta normalean urtean behin egiten ditugu neurketak, udaberrian, eta gero udazkenean horren inguruko hausnarketak zabaltzen ditugu jardunaldi publikoen bidez. Naziometroaren helburu nagusia da Euskal Herritarron iritziak biltzea, izenak esaten duen bezala burujabetzaren inguruan, baina burujabetza hainbat gaik gurutzatu dezakete. Orduan guk galdetzen dugu erabakitzeko eskubidearen inguruan, balizko erreferendum adostu baten inguruan jendeak ze iritzi daukan, ze bozka emango lukeen, Euskal Estatu baten aukera planteatu eta iritziak bildu, independentzia, eta horretaz gain urtero gai konkretu bat aukeratzen dugu, eta ikusten dugu ez, zein erronka dauden Euskal Herrian, ze gai izan daitekeen korapilatxua, eta saiatzen gera lehenengo jendeak horren inguruan daukan iritzia biltzen, hori ez, eztabaida politikoan edo edabideetan egon daitekeen horretatik aparte, benetan iritzi objektibo bat biltzeko asmoz. Ikerketa honek edo egiten duzuen inkesta honek ze berezitasun izan dezake beste edozein inkesta sozialekin alderatuta? Guk lantzen dugun gure muina da lurraldetasunarena. Guk Euskal Herria 7 lurraldez osatutako nazio bezala ulertzen dugu, eta horregatik uste dugu, orain arte ez dela egon lurraldetasuna guk bezala ulertu duen, edo Euskal Herria bere osotasunean aztertu duen mota honetako inkestarik badaude bestelako eragile batzuk, lurraldetasuna ere osotasunean hartzen dutenak, baina nik uste gure gai izarra edo hori izan daitekela. Gero sartuko gara pixka bat gehiago datuetan eta ateratako emaitzetan, baina badago emaitzaren bat bereziki harritu zaituztena edo emaitza deigarriren bat? Bai, deigarria baino, egia da azkeneko neurketetan beti galdetzen ditugun galdera horien artean, badaudela batzuk erabakitzeko eskubidearen inguruan, pixkanaka goraka egiten ari den datua da, tendentzia gorakorra mantentzen du esan dezakegu ez hasieratik, baina bai azkeneko 2-3 neurketetan. Eta hori, harritu ez, baina bai da, jendartean orokortzen ari den sentsazio baten isla izan daiteke, horrekin batera ere Euskal Estatuarekin dagoen tendentzia antzeko bat. Bai, iruditzen zaigu azpimarratzeko moduko ideiak direla. Inkestan lortu diren emaitzak, espero zen dituztenak dira, emaitza harrigarriak izan dituzue edo joerak aldatu dira? Espero, askotan ez dakizu zer espero, hori jendeari galdetzen diozunean, izan daiteke azkeneko urtean egon diren gertakariek pentsamoldea zerbait aldatu izana eta horrek tendentzia ezberdin bat ekartzea. Baina, guri espreski aurtengo gaian edo zentratuta, segurtasun publikoa eta polizia sistema edo polizia sistemen arteko gorpuzte hori. Hor sorpresa edo lehenengo tanteo bat izan da, orain arte ez dugulako honen inguruan galdetu. Eta iruditzen zitzaigun oso pertinentea honen inguruan galdetzea, segurtasunaren inguruko eztabaida ideologikoki abanikoko edozein pertsonak egiten duen ekarpena dago plazan, esan dezagun. Eta bakoitzak bere ikuspuntutik egiten du bere aletxo hori erein esan dezagun, eta horrek eragin handia dauka, gero jendeak bere pertzepzio hori eraikitzerako momentuan. Orduan, guk ikusten genuen oso garrantzitsua zela segurtasunaren ulerkeraren inguruan jendeak zer pentsatzen duen jakitea. Segurtasuna lotu daitekelako kalean seguru sentitzearekin, baina baita ere norberak bere bizitza duinki eraikitzeko behar dituen elementu ezberdinekin izan daitekela etxe bizitza, enplegua, jubilazioko pentsioa, aldagai sozioekonomikoaren ikuspuntu hori sartu genuen inkestan, pentsatuz norbere segurtasunaren ulerkera horretan eragin zezakela, eta gero atera daiteke, baina aterako da.
Lehenengo datuetako bat bada, Euskal Herritarren 80%ak Euskal Herria leku segurutzat jotzen duela. Ze irakurketa egiten duzue datu horretatik, ze bada datu nahiko potente bat? Bai. Egia esan, sorpresaz hartu egun datua izan da, hedabideetan zabaltzen den diskurtsoa delako segurtasun falta, baliabide gehiago jarri behar dira segurtasun horren bermatze horretan, eta askotan eskuinetik datorren diskurtsoetatik, entzuten duguna telebistan edo bestelako sare sozialetan, izaten da segurtasuna gehitzearen ideia lotzen da polizia gehiago egotearen ideiarekin. Eta datu honek erakutsi dugu, hasteko jendeak segurutzat hartzen duela bere ingurua, 80%ak hori esaten du. Eta orduan, horrek beste parametro batzutan kokatzen du eztabaida hegemoniko hori, eta pentsarazten du gehiegizko edo gehiagora joan beharreko baliabide horiek agian ez direla behar, edo jendeak ez dituela beharrezkotzat jotzen. Beste datutako bat ere bazen, zuk aipatzen zenuena, segurtasuna nola ulertzen den. Askotan segurtasuna zuzenean lotzen dugu indarkeriarekin, violentziarekin, poliziarekin, eredu polizialarekin, eta segurtasunak gero baditu beste konponente batzuk, ez sozioekonomikoak aipatzen dituna, pentsioa, zerbitzu publikoak, jendeak segurtasuna aipatzen duzunean zer ulertzen du gehiago? Bai, justo hau izan da aldagai sozioekonomikoen hori izan da gehien azpimarratu dena, guk hainbat item jartzen ditugu eta bakoitzak esaten du zenbaterainoko ikusten duen garrantzitsua elementu hori bere bizitzan segurtasun hori bermatze aldera. Orduan, datu oso zabalak emateagatik, guk aldetzen dugu ongizatea gehien arriskuan jartzen duten faktoreak zein dira, zure ustez. Eta orduan, 1.946 pertsonari egin diogu inkesta, eta horietatik 78,4%, esan dezagun 80ak ia, ikusten du zerbitzu publikoetarako sarbide falta izateak arriskuan jartzen duela norbere segurtasun hori. 74,2ak esaten du erretiro pentsioen etorkizunerako ziurgabetasun horrek ere segurtasun falta eragiten diola. Eta horren bestez, dimentsio sozial batekin ezinbestean ulertu behar da segurtasun publikoa eta bai segurtasun bera, bizitza eraikitzeko funtsezko elementu horiekin lotzen delako ez da. Horrekin batera, segurtasunan sartu daitezke osasuna, etxe bizitza, zaintza? Bai, noski, bai. Elementu sozioekonomiko horiekin batera etxe bizitzaren inguruan ere galdetzen genuen, eta oso datu antzekoak ateratzen dira aldagai guztietan, orokorrean 70, 80aren bueltan kokatzen du jendeak bere bizitza eraikitzeko egunerokoan behar dituen zerbitzu horiekiko garrantzia, esan dezagun, bai, etxe bizitza, hezkuntza eta osasun publikorako sarbidea, pentsioak, nolabait egunerokoan ikutzen zaituzten gauza horiek, gero aldiz, kontrapuntuan edo ateratzen ziren beste elementu batzuk segurtasun faltarekin lotzen zirenak. Aldatuta pixka bat gaiez, beste poliziaren alderdira jota, aipatzen duzu ekorrez banago, polizia taldeek babes moderatuagoa jasotzen dutela, zergatik gertatzen da hori? Bai, hor, egia esan, inkesta prestatzen aritu ginenean, ez dut aipatu, baina batzorde zientifikoa daukagu inkestaren prestaketan eta aritzen dena, eta gero Aztikerrek egiten du lana, bai, telefono bidezko inkestak eta online inkestak. Orduan, berriro, aria hartuta, poliziarekiko konfiantza maila horretan, inkesta prestatu bitartean, aritu ginen begiratzen Europako beste herrialde batzuetan ze datu edo nolako
konfiantza maila agertzen zitzaien polizia gorpu ezberdine, bai gertuko poliziei, udaltzaingoa izan daitekena, edo gehiago autonomikoak guk hemen ertzaintza eta foruzaingo bezala ditugunak. Orduan, sorpresa izan da ikustea gertueneko edo egunerokoan kontaktu zuzena izan dezakegun polizia horrekin, udaltzaingoarekin hain zuzen, daukagula konfiantza gutxien. 26%ak esaten du konfiantza altua daukala udaltzaingoekiko, hori Euskal Herri osoa hartuta. Beste datu bat, 22%ak esaten du estatuko poliziak, Polizia Nazionala, Guardia Zibila eta jendarmeriarekiko konfiantza altua duela, 22%, jendartearen herenak esaten du hori, eta 43%ak ertzantza eta foruzaingoarekiko duela konfiantza maila altu hori. Gero, ez dute 100% ematen aldagai diferentetan aztertzen ditugulako, baina bai, zer pentsatua ematen du, zure auzoan paseatzen zoazenean, lanera bidean zaudenean, aurkitu dezakezun polizia horrekiko, ez delako bereziki konfiantza altua, edo, tratu konfiantzazko, segurtasuna transmititzeko ideia horretan, izan daiteke, ez dakit jendeak nola hartu dituen datu hauek, jakin nahiko nuke, baina, valorazioak jungo gara pixkanaka egiten eta ikusiko dugu. Orduan, konfiantza orden hori, nondik etorri daiteke? Zergatik komunitatetako poliziarekiko konfiantza gehiago, gero estatuakoarekiko eta gutxiena gertuen daukagunarekiko. Nola azaldu daiteke? Hor, nik hipotesiak besterik ezin ditut bota, ez daukat erantzun zuzena. Egia da, egunerokoan harreman gutxien edo urrutien sentitu dezakegun polizia hori estatuetako polizia dela. Bai Guardia Zibila, Polizia Nazionala edo jendarmeria. Gure eguneroko egiteko horietan, edo kalean presentzia gutxiago eduki aldutelako, edo eguneroko tramite horietarako ez delako presenteen daukagun polizia. Nik horrela irakurri dezaket. Gero bestalde, aurreko neurketaren batean galdetu genuen erakundekiko konfiantzaren inguruan ere bai, eta hor maila berean egin genuen udal mailako erakundeak, edo udalak, lurralde historikoak, diputazioak, aldundiak liratekena, autonomikoa eta gero Espainiar estatua. Eta, ez dakit harrigarria den edo ez, baina autonomikoak edo jasotzen zuen, bai, udalak ere bai, baina, ertzantzarekiko konfiantza hiru hauen artean, ertzantzarekiko konfiantza altuena izatea lotu daiteke, nolabait erkidegoarekiko dagoen konfiantza maila, altu horretan, edo esan dezagun lotura bat izan daitekela, zerbitzuen bermatzaile delako, bai. Poliziaren beste datuetako bat, bada, inkestatuen gehiengoak ez duela uste, herritar guztiekin berdin jokatzen dutenik poliziek. Nondi dator, datu hori? Bai, nik uste bakoitzak bere esperientzia, poliziarekin eduki duen esperientziatik baduela, bere talde soziala edo zure burua kokatzen duzun perfil sozial horren araberako betaurrekoak edo esan dezagun. Baina gero bai, edabideetan ateratzen diren ideiak, edo egon daitezken bestelako sesgo batzuek, bai, eragin dezaketela, jendearen pertzepzio horren eraikuntzan. Protesta sozialen aurrean gertatzen diren iskanbilak, edo, ez da, egia da, talde sozial guztiek ere agian ez dutela modu berean izaten kontaktu hori poliziarekin. Orduan, bai, ez dakit hor, hainbat ardatz egon daitezke gurutzatzen direnak, baina bai, jendeak pertzibitzen du, poliziak ez duela berdin jarduten talde guztiekin. Kritikak ere izan ditu, egon dira, eskubideen errespetuari buruz, eskubidea bermatzeari buruz. Zein da zuen iritzia horren inguruan? Bai.
Bueno, eskubideak modu askotara uler litezke, talde sozial horiekin nolabaiteko loturan ere ulertu daiteke. Nik uste konplexua dela eskubideen kontua, eta seguraski lurralde bakoitzean edo talde bakoitzeko pertzepzioek ezberdin biziko dutela norbere eskubideak bermatuta edo izan euskeraz hitz egin ahal izateko aukera, bai poliziarekin, baina baita ere administrazio publikora zoazenean, bestelako enpresetara zoazenean zure hizkuntza eskubideak urratzeko aukera dagoela pertzibitzen dezunean edo urratuak izan direla sentitzen dezunean, izan emakume izateagatik tratu ezberdin bat jaso izana, gaztea izateagatik, edo pentsionista izateagatik, edo etorkina izateagatik. Ze falta zaio gaur egungo poliziari herriaren arabera konfiantza gehiago sortzeko, konfiantza handiago izateko? Hor nabarmendu den ideia bat izan da, kontrol mekanismoak, gardentasuna, nolabait herritarrek konfiantza mailarekin lotuta egon daiteken elementua da, nola poliziak erabiltzen dituen indar mekanismo batzuk ez dituzte zilegi edo zilegitzat edo gehiegizkotzat jotzen dira, eta horre hainbat modutara galdetzen genuen, esaterako modu positiboan ikusita, ez? Konfiantza hori nola handitu edo zer egin dezake poliziak bere jarduna gardenagoa eta nolabait esan dezagun kontrolatuagoa izan dadin, bai polizien onurarako, beraien jarduna ondo egiten ari direla ziurtatzeko mekanismo izan daitekelako, baina aldi berean herritarren ikuspegitik ere areagotzeko, ez? Orduan, hainbat galdera zeuden hor. Lehenengoa, agenteek identifikazio zenbakia eramatea, eta hor, 87,8ak esaten zuen oso ados edo ados zegoela, agenteek identifikazio zenbaki hori soinean eramatearekin. Beste aldagai bat zen gorputz kamerak edo bodycam edo esaten diren horiek, horre ere 78 da ados dagoena, hori egotearekin, orduan ikustet hori konfiantza ematearekin batera, kontrolerako mekanismo bat ere suposatzen duela, onura bezala, gero ikusi beharko da, poliziek nola bizi duten hori, baina hori etxean egin behar duten lana da, nik esaten dut, herritarrek nola pertzibitzen duten. Eta gardentasunarekin lotuta, nik usteet, azken urteetan, administrazio publikoari eskatzen zaizkion, ezakit, kritikoak geran, informazio gehiago daukagulako, eta orduan nahi dugu, udalek edo administrazioek orokorrean guri egia kontatzea eta datuen bidez, modu ziur batean gurekin harremanetan jartzea, eta nik usteet poliziarekiko gardentasun hau ere testuinguru horretan kokatu dezakegula. Beste datuetako bat da, herritarren erdiak baino gehiago poliziarekin kontaktua izan duela, eta bertan agertzen diren interakzio ditan duen sentimenduak positiboak eta negatiboak batera agertzen direla. Nola interpretatzen duzu zuek datu hau? Bai, gu galdetzen dugu poliziarekin harremana izan daiteke etxean itoti bat daukazula eta deitu duzu eta etorri zaizu etxera, izan daiteke kalean zerbait gertatu izana eta hor eukidezula poliziarekin harremana, guk oso modu zabalean planteatzen genuen harremana edo kontaktu hori, eta bai, harrigarria nik ere ezakit, edo espero ez nuen, edo ezakit oso ondo nola interpretatu datu hori, baina bai, hor daukagu eta jakin nahiko nuke benetan ezakit beste metodo kualitatiboago batzuen bidez horren atzean zer dagoen. Zenbateraino baldintzatzen dute poliziekin ditugun harremanak eta esperientziak konfiantza hori handitzeko edo gutxitzeko? Nik uste determinantea dela
konfiantza bat ez da eraikitzen lehenengo aldiz, polizia batekin edo administraziora beste tramite bat egitera zoazenean, ez da behin egiten dezun zerbait eta ze gustora edo ze ondo atera den, edo nik uste jardunbide oso baten isla dela, hortik ikusten dugunaren arabera sortzen dugula gure pertzepzioa eta gure jarrera baikor edo ezkorrago bat poliziaren aurrean, edo izan daiteke zure osasun langile konfiantzazkoarekin, edo harreman horiek, konfiantzazko harreman horiek denborarekin elikatzen dira, eta gainera, niko esango nuke, bi aldeetatik elikatu behar diren harremanak direla, ezin delako konfiantzarik sentitu, arrotz sentitzen dezun zerbaitekiko, edo, arrotz edo, mesfidantza sortzen dizun zerbaitengan atsegina izatea zailagoa izan daiteke. Aipatu duzu, herritar askok esan dutela seguruago sentituko liratezkela poliziek kamera bat eramango balute edo identifikazio plaka bat. Horrek esan nahi du herritarrek eskatzen dutela kontrol gehiago eta ez polizia gehiago edo ez du zertan eskutikan joan behar? Bai, nik uste elkarrekin joan daitezkeen gauzak di, polizia gehiago baino, herritarrek esaten dutena da, poliziak egiten duen lan horren gainean, ezagutza gehiago nahi duela, edo gardentasun gehiago, zintzotasuna egiten duten jardunbide horretan. Bai, nik uste, konplejoa den gaia da, sozialki ere arrakala handiak ireki ditzake gure herriaren historian ukidegun gatazkagatik eta gaur egun ez dagoen gatazkagatik. Eta hor bai txertatu beharreko elementu bat, eta nik uste dut herritarrek ere agian hortik irakurri ahal izan dutela, dela konfiantzaren eraikuntza horretan, gatazka egoera batetik, gatazka ez dagoen egoera baterako trantsizio horretan, herritarron begirada ematen du aldatu dela, edo beste polizia bat abegikoago ikusiko genukela, nik nire gura sartzen dut Euskal Herritarren izenean, inkestan horrela jaso delako, baina orduan bai ikusten dut Euskal Herrian ditugun delitu motengatik, bestelako agian poliziek bai ez dutela trantsizio hori modu berean egin, edo egun ditugun delitu motei erantzuteko bestelako baliabide batzuk beharrezkoagoak izan daitezkela, eta hori inkestan galdetzen genuen ez, delitu ekonomikoak edo korrupzio kasuak, gaur egun internet bidez horrenbeste erosteko joera daukagunean, zenbat SMS jasotzen ditugu, faltsuak direnak gainera, edo nik uste horrelako egoerei erantzun bat emateko poliziak ere eduki behar duela espezializazio bat, izan hor, izan larrialdi klimatikoak eragindako hondamendietan erantzuteko baliabideak. Nik uste mundua aldatu den honetan, denok aldatu beharko genukeela erronka berri hauei ondo erantzun ahal izateko. Aipatu duzu badagoela kezka bat gardentasun faltarekiko, eta hemen Xaloa Telebistan azken aldian izan ditugu gardentasun faltarekin lotura izan duten hainbat kontakizun HT-arekin, planta nuklearrekin edo biometano plantekin. Eta galdetzen ditu nire buruari, gardentasun falta sentsazio hau aipatzen zenuen akaso dela informazio daukagu eta gehiago nahi dugu. Gehiago nahi dugulako da edo gutxiago ematen digutelako izan daiteke? Izan daiteke, bai. Nik pertsonalki hitz egin da, ez dugu, ez da, nola esan dezaket, ez da kontu eskatze bat. Gehiago da, modu transparentean, urteroko aurrekontu publikoak argitaratzen diren moduan, edo, nolabait, herritarrek behar dute, nik uste informazio saturazio honen artean,
bai, administrazioa izan dadila, borondatez edo eskura jartzen dituenak horrelako tresnak, izan daiteke informazio bidez, edo izan daiteke kontrol mekanismo bezala herritarrez eta administrazioko kidez osatutako talde batek egitea, ez dakit errepasoak diren, baina bai nolabaiteko horrelako jardunbideen maiztasun batekin eta hori publikoki agertzea. Nik uste bai jendeak hori eskatzen du, bai kontrol mekanismoen gaian eta bai gardentasunaren arloan. Jendeak ere babes gutxiago ematen dira gomazko balei, arma luzei, lotura du aipatu dezunarekin azken urteetan eduki ditugun gatazka motengatik? Bai, nik uste baietz. Horre, galdera antzekoan galdetzen genuen ze elementurekin lotzen dezun segurtasun falta hori, ez? Hasieran aipatzen genuen osasun publikorako edo hezkuntza publikorako sarbidea aukitzearena, eta arlo horretan ere galdetzen genuen gomazko balak edo foam bala bezala deitu daitezkenak edo arma luzeak, izan daitezkenak eskopetak edo fusilak. Hor jendearen berriro 100-etara jotzen, gomazko balak erabiltzearen kasuan 46,5 oso desados edo desados dago, eta arma luzeak, fusilak edo eskopetak, eremu publikoan eramatearen aurrean 46,3 ere oso desados edo desados agertzen da. Nik uste hor, bai, trantsizio baten erakusle direla iritzi hauek, eta indarkeria edo pixkat eredu militarizatuago baten tankera hartu dezaken polizia horrekiko, nik uste distantzia handia eta desadostasuna agertzen duela euskal jendarteak. Orduan, fokoa gehiago jartzea, bai gertutasunean, prebentzioan, bitartekaritza gaitasunetan, nik uste ikuspegi hori oso ondo txertatuta gelditu dela erantzun hauetan. Bukatzeko burujabetzaren gaia daukagu. Erabakitzeko eskubideren aldeko babesa 70% ingurura iritsi da. Zer adierazten du horrek? Erantzun hau izan da, inkesta hau egiten dugunetik, bigarren altuena. Egon zen hasieran olako piko bat, gero jetxiera txiki bat, eta berriro goranzko joera hartzen ari da. Eta erabakitzeko eskubidearen edo adostutako erreferendum baten aurkako iritzia, gutxieneko historiko batean kokatu da 13% batean. Orduan, ikusten da aurkako joera berantz egiten ari dela eta aldekoa gora. Orduan, nolabaiteko distantzia handitze bat dago posizio horretan. Nik uste erabakitzeko eskubidea euskal jendartearengan gehiengo instituzional eta demokratiko baten printzipio bezala ulertzen dela, lotzen dela adostasun transversal batekin, eta transversala den heinean anitza izan behar da, eta nik uste 70% horrek isla handia egiten duela gure jendartean politikoki, sozialki, bakoitza bere etxekoa da eta bere pentsamoldeak ditu, baina bai tendentzia horrek erakusten duela gure etorkizunaren inguruan, gure bizitzan eragiten duten zerbitzu horien inguruan erabakitzeko eskubidea nahi dugula. Euskal Estatuak jaso du independentziak, baina babes gehiago, babes handiagoa. Lehenik eta behin, zein da diferentzia eta zer esan nahi du babes ezberdintasun horrek? Bai, datu hau beti berdin mantentzen da, urtero titularrak ateratzen dira independentziak, inoizko babes txikiena jasotzen du. Hau bakarrik da, herritarren aurrean bi egoera ezberdin planteatzeko, ez da beste inora doan ezer, eta orduan guk ikusi nahi dugu jendeak ze elementurekin edo ze ulerkerarekin hartzen duen bakoitza. Orduan, ez da alarmismorako ezer, ez dakit, batzuek joera hartu dute hori sustatzeko, eta
Ez doa inondik inora hortik, egia da, independentziari buruz galdetuta aldeko jarrera 23,3koa da, eta kontrakoa 46,4koa. Eta justo kontrakoa da Euskal Estatuaren inguruan. Azken 3 neurketetan nabarmen egin du gora, orain kokatzen da 41%, eta duela 3 urte 34%. Orduan nik uste hori dela benetan erreparatu behar den datua, ze independentziarena oso egonkor mantentzen da, baina Euskal Estatuaren aldeko joera horrek 7 puntu egin du gora, eta ez dakit ez dut erantzuten, edo pixkat posizio, ez jakintasunaren posizioan kokatzen den jendeak ere bera egiten du. Orduan ikusi daiteke nola sektore hori mugitu den egin batean aldekotasun horretara. Eta horratzean egon daitekeen azalpena da independentzia haustura edo ez, pixkat drastikoa den egoera batekin lotu daiteke, eta Euskal Estatuak berme sozialak, segurtasuna, bizi kalitate on baten irudimena transmititu dezake, eta guzti hori da, lehen esan deten bezala, erabakitzeko eskubideak gora egiten duen joera horretan kokatzen da ere Euskal Estatuarena. Orduan, erabakimen gehiago eukitze hori lotzen da nolabait ere Euskal Estatuak bermatuko duenaren sentsazioarekin. Esango zenuke Malen, burujabetzaren inguruko eztabaida berritzen ari dela? Nik uste baiet. Igual leheno beste klabe batzutan ulertzen zen, baina gaur egun ditugun erronka hauek esan behar da ezin zaiela nazio mailan erantzun, neurri arlo batzuetan, klima aldaketak berdin eragiten du bidasoatik aruntza edo ona, edo tuteratik hegoaldera, edo tuteratik iparraldera. Orduan, arlo batzuk bai ezinbestean erantzun behar zaiela beste lurralde batzuekin amankomunean, ez dut esango mundu mailako estrategia, ze hori, galditu daiteke hitzetan, ez? Baina esan nahi dut, elementu batzuk ez daude gure hain esku, nahiz eta egunerokoan gure administrazioek egin ditzaketen gauzak hori hobetzeko. Baina nik uste buru jabetzaren klabe berri batzuk txertatzen ari direla. Nik uste ere, feminismoak ekarri duen ahalduntzearen ideia horretatik, gure burua gobernatzea ez bakarrik feminismoak, baina esan nahi dut, nolabaiteko sozializazio zabal bat eta sektore ezberdinetara iritsi den diskurso bat izan da, bai, buru jabe izatearen ideia oso atsegina da, denok nahi dugu gure buruaren gainean erabakiak hartu, eta gure bizitzan eragiten duten elementuen inguruan gure gertuko gobernu batek erabaki badezake, berez askoz hobe. Orduan, nik uste klabe pragmatiko batzuetara bai trasladatu dela burujabetzaren inguruko eztabaida. Bukatzeko pare bat galdera. Naziometroak nolako Euskal Herria erakutsi du azken inkesta honetan? Pixkat klabe horietan, ez? Euskal Herri buru jabeago baterako diskursoa edo zabaltzen ari da. Erabakitzeko eskubideak 70% aldekotasuna jaso duen honetan, eta aldeko erreferendum, Espainiak eta Frantziak onartutako erreferendum horren aurrean, 70% aldekotasuna dago, 41% ere Euskal Estatuaren alde egingo luke. Nik uste hor, tendentzia oso argi bat dagoela eta karril bat markatzen duela Euskal Herri buru jabe baterantz. Azkeneko galdera, aipatu ditugu segurtasuna, gardentasuna, buru jabetasuna, eta inkestan aurkitu dituzuen emaitzekin, zeintzuk esango zenukete direla datozen urteetarako Euskal Herriak izan ditzaken erronka nagusiak? Nik uste hasteko segurtasunaren ulerkeran zentratu behar degula, eta ikusi jendeak zertan behar duen segurtasuna bere bizitzan, izan daiteke etxe bizitza sarbidea euki ahal izatea, enplegu duinak eukitzea, osasun eta hezkuntza publikorako sarbidea izatea. Inkestatik atera ditugun elementuak ari naiz aipatzen. Nik uste jendeak aipatzen dituen elementu sozioekonomiko horiek erdigunean jarri behar direla, ahaztu gabe
bestelako segurtasun eza eragin dezaketen egoerak. Normala da jendeak beldurra sentitzea, egoera ezberdinetan, denok sentitzen dugu beldurra, kasu batean edo bestean, eta hori entzun behar da eta kasu egin behar zaio. Baina, datu hauek erakusgarri dira, jendeak nola ulertzen duen segurtasun publikoa eta bere bizitzaren berme horietarako baliabide bezala. Mi esker Malen, gure eratu hartzegatik gaurkoan, ezagit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Bai, mi esker zuei gonbidapenagatik. Soilik aipatzea, gai honen bueltako jardunaldi publiko bat egingo degula, irailaren 14an, Bergaran, seminarixoan, goizeko 9:00-etatik, ordu biak arte iraungo duena. Orduan izen ematera gonbidatu nahi dut jendea. Bereziki gai interesgarria delako, gure herria gurutzatzen duen gai bat delako, eta eztabaida aberasgarria izatea espero dugu bertan. Izena ematerako gonbidapena luzatuta, mi esker etortzegatik eta hurrengo arte Malen. Hauxe ondo, hurren arte. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere eskua aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Hau izan da gaurko saioa, mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.